Molde baten oinarrixan, esne gozokixan erreixa jarriko eta gorde. Esnia ospinakin nahaziko eta gorde, eta hasiko gara bizkotxua itxen. Horretako, irina, altxagarria eta kakaoa nahazi, gurina eta azukriak nahazi krematxu egon arte, eta arrautzak gehitxu. Azkenik esnia gehitxu da nahazi, eta ondoren osagai lehorrekin berriz nahazi. Moldera botakou, eta gero budina ingo. Horretako esne lurrunduak, kondentsatua, gazta krematxua eta arrautzak ondo birrinduko ditugu, moldera bota bizkotxo nahazketan gainean, eta bildu ingo aluminiozko paperakin, 180 graduan kosinatzeko ordu terdez. Tarta moldetik atara, osten utziko, eta esne gozokixakin beste erdixa esneakin nahazi eta tartakin zerbitzauko. Beraz, ia gure zuk magia bakizu, praktika duzu? Ez, baina erronka benetan hartu duzu, postre batek. Zu jose, zare sozialetan beratzen interneten, eta postrearen izena ja da txokoflana, edo bigarren izena da ezinezko pastela. Ja, magikoa be bai. Bai, magikoa ero ezinezkoa. Bai, holako pastel imposible lan erraz. Zer gaina berez Mexikokoa da, horre esaten da 80. hamarkadan, aurreko mendean asmatu omen zala ero, horre dauden erreferentzio apurrakan Mexikotik omen datorrela, baina ja holan hasten da, ez? Nik Mexiko baino geixau, hartute referentzia Argentinako versiotik, eta horregatik flanen edo buñidinan oinarrixa karamelua izan biharrian, nik jarriotzat esne gozokia, dulce de leche bezala ezagutzen dana, baina, etxian nahi dozue karamelua jarri, Bai, ze budin baten normalean karamelu epinten dugu, baina bitxia, ezinezkoana deitzen da gehien bat, da, Patrik esan duena, ez? Hasieran guk hemen txokolatezko bizkotxoa jarriko du, eta gero, eta ez da laberatu ez ezerringo, hor gordinik utziko da, gero budin baten nasketa ingo du, hau da, arrautzak esnea azukrea eta egiten dena budin batean, flan batean, eta hori gainean. Laberatu egiten da, eta ero, magia ez ero, azkenean dentzitate kontu badao, egiten dana da, alderatu egiten dira, bizkotxoa gora juten da, eta budina bera juten da. Ordan buelta ematen diegunean, gainean geratzen da budina, azpian oinarri moduan txokolate bizkotxoa, eta horretik deitzen zaio ezinezkoa o magikoa, ero. Kontatu zen berrozumen. Bai, ospina botakotzat esniai, mosteko, azkenean hau 5 minutudan gero, mostuta egongo da, ze badago osagai bat, erresuma batuko da, olako liburutan agertzen dana, buttermilk osagaia, eta da esne mostua, putxe bat ospinakin edo limoiakin egiten dana, baina hemen ez da aurkitzen. Beraz, etxian etxeko, badau, 200 ml esne, koiarka bat ospin, edo limoi, eta mosten utzi. Eta bitartean hasiko gara gure osagaiekin. Lehengo, gurina pomadaeran 2 azukreekin, nik azukre beltza eta azukre txurixa daukat, eta gero joango gara, beste osagai ezeak, hau da, arrautzak jarten, esnia, irina eta kakaoa baetu, eta izango bazan bezala txokolate bizkotxo bat. Normala. Kontua, nik hemen hori ulertzen du, esaten dutena, ez gero hartu eta bizkotxoa izetzuagoa danez ero, gero azkenean egiten danean labean, bat budina pisutxoago danez bera doa, eta bizkotxoa gora. Baina hainbat errezeta aurkitu ditut, lehenko karamelua, eta gero bizkotxoa beharrean indutela brownia. Brownia bada zerbait trinkoa, astuna, eta esan dugu, eta brownia ere altzatu itena, eta egia da, argazkietan denetan ikusten duzu hori, azpian bizkotxo lan geruza, txokolatezko geruza bat, eta gainean karamelatu den budina, eta nik Patri lehen esaten nio, bitxia dana baita ere, ikusten dela budina karameloarekin gainean, zuek budin bat iten duzuen etxean, moldea motatzen zuek karameloa, gero budinan nasketa, flanan nasketa, laberatu, buelta eman da karamelua gainean geratzen da. Hemen, naiz eta hasieran bizkotxoa egondan, eta bizkotxoa egoten dan karameloarekin harremanetan, gero argazkietan denetan ikusten da budina eta gainean karamelua. Zuzeuz, azalpen baten bila, nik ez dut magikoa dela, orduan. Bai, era. Azalpen zientifikorik Horda nik nire semei ematen dieran berzioa, gure etxean, sartzen ditugunean, garbigailuan platerak eta aita honezela garbitzen da. Hor barruan daude ipotx batzuk, eta daukate olako estropajo bat, eta hartu eta garbitu egiten da bedana. Eta labean berdina, hau, daude, labeko ipotxak, euren lana dela hartu, eta honi buelta ematea ez dakizelan, magia ez da, Patri, hori da ipotzen kontua, magia ez da. Zure seme alabek siniste hotzue? Era bat, eguneko. Edo esate hotzue, aitxa sinistu ze ilusinua itxe hotzue, historia horre kontati. Gu gure zuzendarek amoden, bai.
hemen sartu, hemendik atera, baina, bueno, baina baiezko esaten dute, eta hori, aita batentzako oso garrantzitsua da. Zu jutea ora esaten, jos, semiak eta fere itxua daukate bera aita ganda, eta beraieko era joten dira, da, gura aita, gero eta okerra da buruti. Bueno, humoria ez egun galdu, eta hori, esan dakoa. Ego Ameriketan famatua den errezeta bada, sare sozialetan, interneten, errezeta pila bat aurkituko dituzue, ezberdinak, eta betikoa, beste bat gurea izango da, orduan, probatu, etxian, probatu, eta zer ratatzen zeizuet, ze egia esan emaitza bitxia da, eta nik uste dut, bueno, desiatzen dasatzeko. Bai. Baina, ia zadaratzen dan. Bakizu inaldugula honen bersio euskalduna? Eta zela ingo garen, onna. Bizkotxo bat, oinarrian. Txokolate duna baita. Eta gero, gazta tarta, labean egiten dana, budin badala azkenean. Egin aldugu, hartu, gazta tarta nazketa hori... Hasiko gara berrez debatiak egiten gazta tarta euskalduna dan edo? Bueno, gazta tarta Idiazabal gazta sartuta. Vale. Idiazabal, ero erronkariko, ero iratiko gazta sartuta. Kontatu, bat? Ebentxe, esnia ikusten duzue texturian igartzen dala ja, moztu indala, eta ikusten duzue lona satixak eta agertzen dien. Beraz, hori da nahi dugun puntua, eta... Berriz. Hau, bakitzu da, gozogintzako gauzak eta itxeitxugunean, nik askotan idazte dutenian da, honek gehitxuetan hasi, da, berriz, gaur ingotena da, gehitxuetan hasi. Horian ebizitza. Oin, ja gehitu duzu, oin hasi. Oin hasi. Bueno, hemen izango zen, gero gaineko budinean, holako euskal gazta batekin egin da, baina bestela berdina izango zen oinarria. Hartu, esne gaina ero esnea, arrautzak, gu nahi dugun gazta krematxo ere bota beharko genioke, baina gero zaporea amateko gazta urdin bat, Idiazabal gazta, erronkarikoa nahi duzuena, eta gero berdina, bota azpian bizkotxo, gaina txokolatea gaztarekin ondo geratzen da. Hori kombinazioa goxua da. Orduan, egin alduzue berdina, eta frogatu behar dugu, Ales, jarrialdi txalo batzuk gero? Gaur, gaitu honen dauzka botoi bat, eta honegaz egiten du tiroan, ateatzen dira. Baita tirak holan ataraldi baita, barne txisteak esaten dira. Hau, garbitxu bida purtsu bat, gerorako bihot. Osondo. Bale, ni txokolatea data zitzegin aldo, Patri? Bai, ze gainera ontxera berio txokolatea. Horraik, hemen askotan aipatu izan dugu, txokolatea guk beti ez dugula, ez dala ezagutu guk gaur egun erabiltzen du modun, da gozogintzan ez dala erabili, ez? 19. mendera arte gaina gozogintzan etzan erabiltzen, eta hor datu batzuk ekarri ditugu, legune hitz egin duen, ez? Kakao hautzataz, nola banatu zuten kakao gurina eta hori 1828 urtean izan zen, gero 1857 urtean lehenengo txokolate tableta egin zen, eta bitu nik hori enekiena, baina 1875 urtean tipo batek txokolate esnearekin asmatu zuen, eta bera bizena Nestlé zen. Bai? Bai, eta bueno, zuitzarra omen zen, eta izen hori ez zait, inoiz haituta daukat. Enak izen beragatik zatorola. Antza bai, berak horrazi zuen, bere imperio erraldoia, eta gaur egun, zer ez daukate. Hor jarraitzen dau. Bai, gero, zer zan, txokolatearekin baita, hor, asmak jendea, experimentatzen hasi zan, eta, hor, badaude bekarri zut baita, 1806 urtean, gianduja, asmatu zan, gianduja dala azkenean txokolatea fruitu lehor bat, karamelatu izaten dena normalean, lehen berez urrak, hau Italian sortu zuten, eta berez urrekin egin behar zan. Gaina, gianduja bakizu dala txontxongillo, txotxogillo baten, ero inauterietako personaia baten izena. Baina janduia izango zen pralinea, ez? Zein? Janduia izango zen pralinea bezala? Ez da berdina. Ez da berdina? Ez. Eguneko esateko bestea zindan, baina ez da berdina. Orduan, gaur egun, esateko, giandu jaiteko, erabiltzen da, urrero, fruta lehor ezberdinak ere beltzen dira, eta horrek, eramaten du, eguneko eta 10 euro da. Txokolateak gehiolako pralinea horri. Orduan, izenana kuriosoa da, eta honek esaten du nundik asmatu zen, Italiakoa. Eta gero, hau da oso barregarria. Alex, ikusi jarri digun honek gure lankideak? Gidoian, zen? Bai, satxertorte asmatu zuten. Satxertorta, hau da, satxertarta?
1892 urtean. Eta mundu marmelada. guztiak ezagutu du. Satxer, nik gaina irakurtzen lemonean da bai, Satxer torte. Ostra, zer da Satxer torte? Eta baitugu izan ginela Austrian eta beraien hotelean eta baina han ezken nun Satxer torte probatu. Ez? Hau da, nik ez, Satxer tarta probatu genuen. Eta oso goxua zegoela, benetan, txokolateko bizkotxo zoragarri bat ikusgarria, baina geratu ginen Satxer torte probatu bari. Bueno, ez da utxarto. Bai. Hau, tarta, nik uste dut zuek ezagutuko zuela da klasiko handi bat, txokolate bizkotxo bidie, gero erdixen eramaten daulako marmelada bat, normalian mertxikana edo izaten dana, eta gero txokolatez bilduta doia. Harina, bai, goxuan txorienen egin izan dugu, ez da? Eindako txorienen, guk bertan, Austrian dastatzeko aukera izan genuen, dastatzeko eta ordaintzeko aukera izan genuen, han egia esan, hemen baino desente gehiago balio du, baina oso goxua bendan ikusgarria eta, historia aukera. Hemen uste dut, gaina guk, Horaziok bai egin zuela, badakit, Txazindar Horaziok, gure gozoio maitetuenak, eta gero guk ez dakit indu, baina Horazio badakit egin zuela, Oso ondo. Beitu, hemen jarri ditugu irinak, jarri ditugu kakao hautza eta altxagarria, eta gozoekin gertatzen bezala, beti gatza apurtxo bat gehitzia, ez da utxarto, beti esate dut dugu, honek azkenean altxatzen dauela gozuan zaporia. Eta bizkotxuei, browniei, edo azukria daraman, edo zinplatei gatza apurtxo bat botatzia, oso ondo. Oso ondo. Berez, gure, txokoflaneko lehenengo geruza. Beko geruza, gero goikoa. Gero goikoa izango dela. Oin goian ematen duena, baina gero behan joko dela. Hori, azke, karo, gero, buelta ematen biotzagunez, zein da goian, zein da behan, baina. Bueno, gero leku saldatzen di, bukaeran, hau izango da, oinarria. Bueno, Patri, zu futbol kontuak eta zen moduz? Oso txarto. Jokalari famatu nuen batez hau zen. Mikel Rekarde, arrasatekoa, ez? Bai. Mikel, Aitor. Ez que, behitxu, hori aneli bela. Oso ondo, ni antzekoa nau, ez dakit, Djokovic jokale hori Inter de Vienan jolasten du aurrean. Nik Beckham dakit. Bueno, imaginatzen duzu, Beckham, balio hori famatu da, bai. Imaginatzen duzu Beckham, bukatzen duenean, bere futbol historia bukatu zuenean hartu, eta ez zeukan zer dirua faltan, eta lan egin behar da, eta izoskiak egiten hasten da. Bera egiten, ez? Enpresa bat sortzen du berako lan txeki batez sinatu da. Osa, bera hasten da. Bera egiten hasten da, imaginatzen duzu. Usatik ez, igual, ez tekit. Bueno, hori esan oin gertatu, hori gertatu zan, duela, behitu, justo duela 100 urte gertatu zan. Futbolak hainbeste diru etzauen nien emoten. Ez zuen ematen, oraindik ez ziren profesionalak. Atletiken hasi zen, hau zan, Atletikeko jokalaria, Jose Maria Laka, eta 1926 urtean hasi ziren ja soldata bat eta irabazten Atletiken. Bueno, honek lehenago, ja Atletikek jolasten zuen, gaina Europa mailan eta Milanen egon ziren bidaia batean, hango izoskiak, hango gelatiak ezagutu zituen. Eta esan zuen, argia ikusi zuen, eta esan zuen, biharko egunean, baloiari ostikoak ematea usten dudanean, lanin beharko dut, dirua irabazi beharko dut ala eta izoskiak egiten jarri gore. Faiatu zuen izenarekin, hor marketing kontua bat zeukan, pixka bat. Eskimal. Bueno... Zan ditzen, bai, karo, eskimalak izotetan ibiltzen dire, oso ondo. Osa, ez gatan txartu pentsaten. Eskimala, izotza, hotza, izoskia. Basko dauz, Alaska, bostak eze, bai. Bueno, eskimalek izen funtzionatu. Bueno, ezan izenagatik izango. Bueno, kontua da, montatu zuela, enpresa bat, izoskia egiten hasi zara, ez zuen arrakasta handirik hasi, izan, eta gero 1980 urtean, holako janari denda batean, zerbitzen lanean bukatu zuen. Eta gaina berak utzi zuen futbola urte bat lehenago, gero urren urtean kobratzen hasi ziren futbolean, Eta gol desente, berrota gol sartu zituen bere historian, ez zan hainbeste urte ibili jolasten, Neko Adriako baten aitonak, zaren aitonak, Atletik egen egon zabe, bai? Baina gero taberna bat zaukan. Hori dedikatzen zela profesionalki, baina ezan bizitza guztirako lan bat, gaur izetan bezala. Egia esan ez daukaz zer ikusirik futbola duela
Zure laguna nahikiken sasoian, da gaur egun ez dut imaginatzen, ez da, Williams anaiak, edozen jokale, Atleti Reala berdin zait, Eibarreko da, ez da olako bat, lanean gero biharko gunean, diruak eta ondo kudeatzen baituzte, hori ere ezagutu dela, Bai, hori bai garrantzitsua da, edozein lanetan, ez bakarrik futbolian. Patri, goiko geruza, nola joango da? Oin, bigarren geruza egingot, esne lurrundua, gazta krematxua, hemen esne kondentsatu gainera, tope gaion jarri dutela. Bai, orduan azukrerik, ez dio bestela azukrerik. Ez, azukre dana hemen dau. Vale. Eta gero botako zau, 3 arrautza, eta honekin esango gara gure budina egin da, ingo da goiko geruza, eta gero sobrau jakun, ez nego sokixa, eta ez nian hasiz, ingo gorako oinarri... Saltzantzeko bat, saltza bat. Bai, hori da. Oso ondo. Diruak kudeatzen kontuakin eta irakurri nagoen kontu bat, bai. Ez dakit egisa izango da, pentsatu bai, loterixa irabazten zaren jendien artean, zabela jende pila batek, gero diru dana galtzen zabela. Hola, urte gutxitan. Ze igual, ez zaukiena ez dakit hartzen zabina, inbeste gogoz eta gero ezin kuedatu eta gaztau, eta jende askok, hori. Eta behai ikusten da, beste aldean, zuk ez tozu ezagutzen, baina hemen lantaldekoak adin badaukatenak, Larry Bird. Larry Txoria. Larry Bird zan, saskibailai jokalari, estatu batuetan oso famatu. Bird Txoria. Bai. Larry Bird. Gero Julenena kejatzen zare, baina. Baina, itzuli egin dut. Patri, Bird zer da Txoria, ez da berdea, ez da Larry Bird. Txorien, Our Bird. Bird House. Bueno, kontua da, tipo honek, hau izan zen bere sasoian jokalari famatuena o bigarren famatura? Hau Michael Jordanekin batera. Jordanekin batera. House. Bueno, hori, kontua da, tipo horrek diru milioi asko irabazi dituela, baina beti juten zen, bigarren eskuko erropak eta eroste zituela. Zeukala kotxe bat 20 urte berarekin, eta kotxe horregatik ez da izan bat ordaindu zuen, eta bere ekipokoak zeuskaten garai hartan kotxeak balio zutela $40,000. Zala astakeri bat. Beraz xumia. Eta berak esaten zuen, nire gurasoen etxeak $40,000 balio izan zituen. Nola izango dut kotxe bat $40,000 nire gurasoen etxea beste balio duena. Ja. Eta, bueno, hori, eta gero ikusten da, ezautu dut nun zan, tipo bat, zan zidaten, tokatu zitzaiola zuk esan duzuna, loteria, eta juten zana, helikopteroa hartzen zuela Bilbotik, juteko ikusteko, Real Madriden partiduak, helikopteroan, araño, espreski, geroan, ez dakizello, hoteletan egoten zan da. Bueno, adiru guztia, zautu. Horrekin zer egiten dozu hori gertatzen zaizunean? Negar. Eta segati da negarra, ze Madalen eta zitzegin behar dizu. Eta Madalenen teorietako bada, baina naiz eta gezurra dela esaten dute, Madalena bustitzen dituzunean zer egiten dute. Ze ondo josikia dana, Bai, ez eskerrik asko parte. Zer egiten dute Madalenak bustitzen dituzunean? Claro, tantakak gero jausten dira, da horregatik negar. Bai. Pustu. Zer. Bai. Negarriten dute, eta hori esaten da Maria Magdalena bezala negarriten dutelako, antza hori teoria ez dela egia, hor beste bi daude ezagunagoak gero, bat da, zu Magdalena molde bak izulen izaten zala oskol bat horrena, txirla baten oskola. Eta horrei Magdalena deitzen zitzaien molde horiei, eta molde horretan iten zanez, horti datorrela izena, eta beste bat dago, Magdalena barik, Magdalein gozogile bat, egin zuela postre hau asmatu zuena, hau izan zen, gainera, 1810 urtean, horako frantzes errega batentzako ero egin zuen, eta bere omenez, jarri omen zidatela Madalena izena, Madeleine gatik. Orduan, hemen, bigarren geruzo jarri dugu, molde baten bila noia, eta hau labera doia. Bale, Patri? Esan. Gero, karo, hemen, hitz magikoak noiz doaz, eta zeintzuk dira? Naiz esa vuelta mateko, gero labean dagoenean botatzen dizkiotu hitz magikoak. Bi dauz bakarrik. Bai. Mesedes? Bai. Eta abrakadabra. Zuk aukeratu. Eta hori, kadabra, horrek balio du, hori erabili behar da. Mesedes, vuelta mazaitez barruan. Hori, mesedes, ondo atara. Oso, ondo. Baina, hau benetan, ikustekoa da, nik, dastatu, bai. Zapore imaginatzen dut gutxi gora bera, azkenean, bizkotxo bat txokolatezko azpen daukau, budin bat ere, bakibu, azukre pila bat ere izan dugu ez da hor, Patri, tartean? Apurtxo bat. Bueno.
Eta gero, ba hori, buelta aldaketa horrena, ez dakit, a ber, ikusiko zer dan. Bueno, bakitzu noiz deskubrituko son? Noiz? Zen denbora? Ordu terdin. Baukatzu denboria, zelan zoiaz? No, ondo, venga, baitxenko. Ez daukotzu prixarik? Ez. Bale, goiaz, ordu terdi itxoitera, eta bitxartian, ordu terdin, niko, saltza honek, edo ja zerbitzatzerako garaian. Hontxe ja, presioa benetakoa, ze buelta motian, ikusiko, baina, hasieran, ikusi duzue, txokolatia, oinarri izan zauela, eta baina... Hori da, hori, azteko zerbait funtzionatu du. Bai, zerbait bai. Bai. Tan. Oin fedea, hemen behar da fedea. Zelan ziren hitz magikoak? Abrakadabra, ero mesedes. Mesedes, eta favorez. Abrakadabra, ikimiliklik, Epa. Eta bai, gora juten da, eta gaina, ez negozokia ez da gauza bat itxatzitzak geratzen dela karamelua bezala azpian eta ala ere. Ai, zelako ilusioa. Txon, esan behar diet. Oso lan ona, hipotzak! Jo, esan inbazai, honek lan ondo indutela, izu. Artistak, eskerrik asko, Zegor. Hipotzai, esan diet. Bai. Entzun dut. Vale, eta honekin? Hau, zimaz, saltza bat nahi diozulako. Hori da, saltza bat oinarri izan jartzeko aputxo bat. Aha. Bueno, A ber, mostuta nola geratzen den, hori ere bitxia. Denboraketan lehen zelan izan dira, egun da 80, ordu terdi. Ordu terdi, bale. Eta gero, ostra, ez? Oskaiura. Eta gero, oskaiura, hotza egon arte, hori garrantzitsua. Bale. Bai. Berak eskatzen dizuna. Berak eskatzen dutzuna, bai. Berakin berbaen, eta... Claro, eta honek, ni bizkotxoa normalean betik bizkotxoa identifikatzen du kafesniak. Bai. Eta baina kafesnia hori, bizkotxo mate gorri hartu eta sartu eta zurgatu iten duela dana olako bizkotxo bat izan behar du. Baina honek egin, bera bakarrik, ez, ja esnea baduka. Hau bakarri be. Bai. Bueno, betxu hau, oinarri izan jarriko hau hemen. Bale. Eta gero... Moztu zela bandarko duzu, Patria, horrekin? Moztu honekin. Honekin gotela. Zatitxo bat hartu. Eta... Holaxe. Txia, Bai, ez da. Ezin esko tarta azkenean atara jaku. Bai, izen aldatu behar zaio, ez da ezin esko tarta, da... Tarta magikoa nire gustatzen gat. Bai. Txokoflana. Magikoa baino. Magikoa polita bada. Zeran eskimal tarta. Izostu inbarko benuke. Bueno, eskimal tarta bere zan, holako, izoski bizkotxos betetako txokolate edo galleta odia. Betu. Ja, bakarrik, juten zaila, nahi dut eskimal bat zer da, eseri, hartu lasai, oina saldukotzu. Lengo gunean, oindala, aste batzuk, hilabete batzuk, ingauen tarta, alaska tarta, inauenik, eta hori, hotza zuean. Eskimal tarta horrei, eta... Bai. Hotza hori da, probatu baino lehen. Hemen txe, gure txorieneko txokoflana. Magikoa salduko esan. Vale, tarta magikoa. Ordan hemen, bai, garrantzitsua bigeruzak harrapatzea. Vale, bat. Betxo, hemen txe, erditik hartzen bozu. Jak, horrela, balidio, ez? Bagoxua. Ke ba, supertxarra dago. Ekipo hau beste bojaterik, Ni gustatu dau guretako, benetan, Sentitzen. Sufrimendu izango da. Bai, venga. Sakrifikatuko gara zuegatik, janin behar da. Eta ontxe gainera, petit fursak dauzkau. Ba, bastatxua. Horrek postreako izaten di normalian, ez? Sarrera modan. Vale. Pasta lehorrak, ero teknikoki esan da, petit four. Hau dira, kafesnearek, hau baidea. Te batekin, ero kafesnearekin hartzeko pastak, kasu hondanik, ingo ditut, oinarrizkoak, eta ero gainean jarri aldigun nahi duguna. Frutu lehorrak, marmelada, txokolatea, nahi duzuena. Baina bestela, osagaiak hauek dira, eta prestatzeko modua, beste hau.
Gopor batean azukrea eta gurina jarriko ditugu eta egurrezko goiera batekin ondo nahasi. Jarraian, arrautza zuringoa, irina, arbendol irina gehitu eta hauek ondo nahasi. Mai gainean zabalduko dugu eta horrelako txorizo luze bat egingo du. Jarraian, arrautzarekin margotu, azukretik pasa, zentimetro pare bateko ataletan moztu eta 10-15 minutuz 160 gradutara laberatuko ditu. Atera eta txokolatearekin edo mermeladarekin lagunduta zerbitzatu. Orduan, hemen daukat gurina, pomadaeran, egon kanamo, barrura, eta azukrea 3-15 zeudela, baina norbaitek kaferako hartu dit 5 gramo kendu dizkit, orduan 30 eramango ditu, baina, lasai, txokolate faltan, ero azukre faltan ez kade gaur ez daukau. Ez daukau. Hau, erabiltzen bauzue robota, ero hori, beharko zen raketa, ero pala baten itxura daukan gailua. Bestela, hau, etxean dano daukazu, eta honekin, ondo nahasi, eta ingo duna da, azukrea, hemen gurinarekin, horako, bildu, ez? Bai, nola esan du lehen, aurreko neskak induen hori magikoa. Gehituta nasi. Gehituta nasi, dana. Hori da. Eta petit fours hitzak zeina dauen esan? Labe txikia edo labe motela. Ze hau gozogileek da, itzen zabien olako postre bat, labia itzalitxe zabenean. Hau da, egun osoan ziar itzen zabien bizkotxuak, tartak, ogixak eta olakuak. Eta labia itzaltzen zabienean, aprobetxatzeko, horkaratzen zan bero dana, itzen zabien honek posteltxuak. Petit four. Edo... Euskal Herrian pistolak. Pistolak, ogi pistola, ero, lengunean sopakua, sopako gisa baitu, horri jantzan, orduan. Hortarako erabiltzen zen, bero danakin horregatxik geratzen zen gero ogisa hain lehorra. Eta honek ez die lehorra geratzen, baina. Honak bere puntuan ataraten di honek. Almendra irina erabileko. Hori erabiltzen duen, bakizu bizkotxo guztietan, almendra ero arbendol irina erabiltzen danean, beti nahiko eseak izaten dira. Orduan, honek ez dauka ezer gehiago, gurut esan hemen botako dio noin arrautza baten zuringua, bestea. Hemen botako dut, eta izango da margotzeko erabiliko duna. Eta, eta ala ere geratzen dira xamurrak. Ez dira, pasta lehorrak deitzen dira, baina lehorrak ez dira. Eta gero, petit fours hitza ontxe asko erabiltzen da, olako goi-mailako sukaldaritzako jatetxietan eta, ze normalian ataratzen dut postrean ostian. Hau da. Kaferako? Kaferako, bai. Kafiakin eta teakin ataratzen dut olakuek, ez die, pastatxo batzuk txokolatiekin gainien. Ontxe die... Artelanak. Artelanak oso landuak, zapore holan desberdin pila batekin, nik aurrekoan probatu nituen, bola berde bat, ez dakit limoitxo batekin gainean, ez dakit, oso innovatzaileak. Baina, berez tradizionalak 3 mota dauz. Batzuk, petit fours lehorrak deitzen dienak, hau da, gauringo ditugunak, edo makaronsak, merenge txikitsuak, edo olakuak izaten dienak. Gero egongo ziren glaseatuak, hau da, gainetik glaseagoa eramaten da bienak, eta gero egongo ziren gasixak, Segisa da, asko erabiltzea ditugula petit fours honek, gozo txikisak adierazteko, baina gasixetan aperitibo gasixetan egoten dira. Hau gasien mailan, erasukre gazpizka botatzen badiot? Nik uste tondikan ez diela sartzen. Vale, azukera gehiago. Eta hau, badau jendeak deitzot bakitzu eskontzetan olan kokteletan ataratzen zuen olako mokautxo txikitsuak. Aldien eskun eskontza bat. Ez? Jarriako, guk 10 urteko semeala. Horatu eskara itzen hortaz. Gero kongo zara semeala ben eskontzara. Nire eskontzan pila bat egon ziren, nire ama lagunak, eta amagina barra lagunak, eta familixako lagunak asko ben. Eta zer da, zerbitzatzen duten hori? Eskontzetan kokteletan eta bakitzu ontsoa, barazki krema edo itxaski krema txikitsuan. Kroketa txikitsuak, gauza txikitsuak. Pitxuak, pikoterako, ez? Baina mokadutxo batekoak. Eta horrek batzuk, horrek sartuko ziren petit fours gazien barruan. Berez, petit foursak... Askotarako ematen dute. Osea, hasi alzara paskaria petit fourresakin eta bukatu beraiekin baita ere. Baina nik gehiago erralzeatza ditut gozoekin. Oso, ondo. Eta zuko nahi, txokolatia bakarri bat atzuzta. Ez, betxo, hor, oskaioan naukan, laranja mikatz marmelada bat, eta hoxe jarriko dio gainean, nahi izan eskero baita laberatzen ditugunean, intxaur bat, arbendol xerratan moztuta batzu, ero nahi duzuen olako zerbait, baina nik hauei
ja behin iten dituenean, ni normal ingo ditut, eta gero izango da, botatzen didanean, gainetik, txokolate urtua dukator, bustingo ditut hor pixkat, eta listo. Hemen ja, hartu digunean, dena, ingo duguna da, txiko eta berretillo hau hemen, eta oin imarritu luzatu. Eta gero hemen daukat, olako plater luze bat azukrearekin. Orduan izango da hemen, bola batean, gero olako txorixo batzuk, gero ingo ditugu, eta txorixo horiek horti pasako ditugu, baina lehenago margotu behar ditugu itxasteko ondo. Hala ere, itxatzi ingo da ondo azukria, holan bakarri zeia niko itxaskorra dan ore badau, baina honek azukria arrautzen baten badigu gainetik, egiten duguna da, kolorea emango dugu. Gero labean sartzen dugunen, holako, kolore pixkate ematen. Ez pentsa izango dana oso koloretsu. Orduan, hemen luzatu, gutxi gora era. Horrelako, gero ingo dituna, xarratan. Oin bai, oinka bituka. Eta hemen, esan dakoa. Desente ateratzen dira, gaur ingo duan neurritik, hor, errezetan jarri ditudan neurrian, ateratzen dira, 50.000 gutxi gora era. Jarri dut, bikoitza, oin ingo duenanekin, baina kalkulatu dut honekin nahikoa izango duela. Orduan, arrautza ondo arrotu, eta oin, ingo duna da, esan dakoa, hemen, margotu, aurrena alde bat, eta alde hori, azukrean kontra jarriko dugu, hau aurrekin iteko. Gero, azukrian jarri. Ona da, Bai, gero azukrian bertan buelta emango diot, eta beste aldea ingo dut. Orduan, Zela, zikin ingoen, arri dana. Oin, hau golan, eta hemengo aldeari, emango diogu oin. Oso ondo. Ba, ipatu dugu, elikadura osasuntxu bat izatiak ondo itxotzala gure mikrobiotai, gure sabelai, gure osasunai orokorrian, ez? Baina, garrantzitsua bai da, gaur asteren gozotan gabizenez, osasun emozionala. Ze batzutan, esategu, hau, azukria jatia, edo, beste gantz gehiagi jatia, berez, osasunontzako, ez da, onena, osasunontzako, oran, isolatzen badugu, osasuna bakarrik. Baina buruak eskatzen badigu momentu horretan, Patri, hori jateko, ze garrantzitsua da. Hori da, baina, karo, gorputza ez da bakarrik joaten. Azkenian, zuri bebaizu, ez dakit pertsona soziala zara, eta jende artean bizi zara, emozioak dituzu, batzutan tristeza, batzutan pozik, eta hori isolatzea ez dau. Ezin jozu egunero berdina jan eta eguneko egun osasuntxu izan, ez azkenean horrek bai, badau pertsona batzui estresa sortzen jakienak. Eta oso zorratza izatianak, eta horrek gainenak kalte itxotzura bai pila bat. Orduan, hortan, gu gauz alde, denetatik jatiana, neurri xan, beti dan bezala, baina aputxan malgua izatea elikadurak. Egia da, batiak esango, ni egunero gorputzak eskatzen dit, buruak eskatzen dit, txokolatezko palmera bat jatea. Bueno, hor batzutan ez, gogorrin bat zaio buruari. Dena ezin da utzi, orduan, baina bai, eta nik kirolaiten honen, esan dezagun, hoi maian kakotxen artean, bai jartzen zegoen dietista bat neukan, baina berak esaten zean, egun ematen badukazu, baskari berezi bat, ero ez dakit zegatik, eskatzea izu gorputza, palmera jan behar duzula, jan, ez zerotu. Izaten bada gauza, hori noiz. Osea, zerbait puntuala, holan, kasu inbarzau iola batzutan burua, eta askotan gorputzak eskatzen digula hori baita, guk ez dakit, alakoagatik, zerbateatik, eskatzen badigu gozoa ero, azukre behar dugula da, agian behar hori duelako gorputzak esaten energia behar dut. Sentitzen dut, ni badakit zu nahi duzula zaindu pilo bat, uda datorrela, baina makalduta zauz. Ez daukazu ezertako indarrik jantzazu zerbait. Eta horre, burua ikasu inbazaio. Eta aldartzia adibidez, pila bat aldatzen da, beti gainera ergazatzen dugu azukria, postasunakin, goxotasunakin, ondo egotiakin, baina egisa da, astelen gozoak, asteko egundanak izango bazien, horreia ez oskun hain pozik egingo. Ze, nik uste dut, egunero beti, berdina jatea aspergarri da. Baina ez emozionalki nahi dut esan, ez dakit, zu egoten bazara, oporretan joan zarela, da oporretan pasa hoin zarela, da egon zara aste baten, pila bat jaten. Gero, bueltatzen zara, eta normalen zure elikadura normalera bueltatzen zarenean, da jate itxusunean lekaliak, garraina. Ez dakit, janari garbixata, aldartian bebai igertzen da. Jose, ondo harin sentitzenaz, ondo sentitzenaz, ez?
Eta horrek bai asko itxen dau. Zuk, eta kotxen artean txarto edo holan pixutxu jaten baduzu egunero, etzara konturatuko, baina azkenean horrek bai erangin ingotzu. Oina eri nahiz irakurtzen Santi Santa Marian La cocina al desnudo, eta hor kontatzen du berak bere hasieretan ze astokeria egiten zituen, eta bueno, gustora. Beraien nahi zuten ikasi zurgatu, Europan beste sukaldariak zer egiten zuten, eta hor, bigarren Michelin izarra irabazi zuenean, hartu eta hain zuen sukalde berrian nahi zuen jatetxean, eta hain zuen bidaia bat Europa guztitik 2 aste. 2 aste, egunero, jaten eta afaltzen jatetxe ezberdinetan, ez zeudenean jatetxeetan, horako estekiak egiten zituzten arakinekin, beraienak ikusten, ez da izan. Saturatuta, baina erean posik, ez zuen. Horako, limusina bat alokatu gendun, eta limusina etorri zan, atzeko gurpilak, bera ino, eta muturra ia aidean, ekarri zituzten, ardo, esteki, produktu berezi guztiak. Pentsetan euren pixuagatik, irabaz ezabielako. Baita ere. Baina ez gehien bat, ekarri zuten tresneri ezberdinak aurkitu zituztena bidaian zehar, beste sukaldari batzuenak, idei eta, paolan, eta ala ere, gero etorri zela, eta baraua inberri izan zutela 2 egun. Gorputzak eskatu itxen zuten. Gorputzak eskatu, eta egia da, ezagit, bere argaztin Santi Santa Marian hor jartzea badon, tipo, erra zan, handia zan, eta hori oso gazti hil zan, bihotzeko batek eman zion, baina justo astebete lehenago, egin zituen mediku frogak, eta eman zioten dana oso ondo zegoela, eta, tokatu izitzea. Ole kasua dira. 160 gradu, segun zelako lodiera egiten diogun, 10 eta 15 minutu bitartean. Hauek, esan dakoa, pixka barrutik xamurra gehatu geha. Orduan, behin, egin da euskagunean, eta hotzak, etorriko gara, eta izango da, olako zerbait nahi duelakoa, azkenean. Hai ama. Hoi ba. Kontuz. Oie, padre. Ekarri plater bat. Hemen dauzkagu, gure pastak nola gelditzen diren. Orduan, hauei, esan dakoa, marmelada pixka bat, txokolatea iten badio lan hartu, txokolate urtua daukagu hemen, guzti, eta, tak, hor gainean jarri nahi beha diozue, marrubitxo baten lauki bat, gerezi bat, sasoiko zerbait, jarri aldiozue, zuek nahi duzuena. Ingoitu batzuk lan txokolatearekin, bai, gero azkenean, ostutzen direnean nolako zerbait geratzen dira. Baina ez bat pausia dana aurreratuta gara. Ideia bat eiteko gutxo era nola geratzen dan. Hau da, profesionaltasuna. Holan hartu, jartzen ditugu honek hemen. Gero, beste batzuk. Ez marmeladanak ez ditutein. Baina marmelada ez da ostu bir, marmelada holan geratzen da. Hemen, zuen gustuko marmelada jarri, Eta gaur, arratzalean norbait etxera konbidatu behar baduzue, pasta batzuk, hemen ja inda izango dituzue, ikusuzue ze askarriten dan. Etxean ez duzuena izango patri, ze izango da, almendra irine igual. Bai. Bakarra. Ze beste dana nik uste dut, ikusi igual batean batek dauka soberan beste errestan bategatik. Hori da, baina gurina nik uste dut gehienok etxean badaukagula. Bai. Eta beste hau, eta marmelada, esan dako, halako fruitu gorri marmelada erabiltzen baduzue. Itu horreko janintzen denda batera, hortan. Hor, justa sopako gisa erostera. Eta saben, emakume bat nire baino lehen hau, eskatzen, emakume bat nire amama joanin adinekua edo, 80 urte, 85 inguru. Eta sabien, baukatzu pistatxo krema, eta kataifi pasta, eta holan gauza berezixak eskatzen. Zena izabenin Dubai txokolatea bakitzuen txoson jarri dana. Hori nahi zabelako etxean, Beraz, badau jendiak etxean dauzkala olako gauza berezixak. Zan dakoa. Ez da horren berezia, baina bai horrelako gozoa, gu gaurrin ditugun pasta lehorrak, eta hemen dauzkazue, zuentzako, eskainiak.